zuek bikotea zarete eta aspaldi egintzen duten ilunbera joateko plana. Bezperan odea, ordea, odei gaixotu eta plana bertan bera utzi duzue. Odei finala telebistaz ikusten ari dela, aran ikusi duen Kristine ilumeko armaileta beste motibarekin. Begira nengoela ni telebistara, joe gaztelumendik ze arrapala da. Bapaten publikoan ara, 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 gainera zubeldian kuadrilakoa da. Rarai, laralai, laralai, kuadrilakoa da. Zortzi mila persona ta betetzen dena, nik ez dut ezagutzen bertan dagoena, eta ez dut ulertzen nun dagoen problema. Mutil asko baitzeuden ilunben barrena, larai, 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 ilunben barrena. Noski ilunben mutil asko da ibiltzen, honen ustetan beraz atzo jaio nintzen. Tonto itxura hartzen dit, ez det entenditzen, etzeundeten prezeski bertxuak aditzen. Trarai, laralai, laralai, bertxuak aditzen. Gertatu omen ziren bi edo hiru musu, historiak asmatzen zer dantza biltzazu. Beste neska askorekin nazten nauzu usu, telebistako hori gaizki ikusi duzu. Larai, laralai, laralai, gaizki ikusi duzu. Ondo ikusi zaitut nere ikusmiran, eta benetan nik min hartu dut segidan. Gainera ze gezurra kontatu nahi didan, zuke mira kontxara segik ale jiran. Trarai, laralai, laralai, segik ale jiran. Etxera iritsita giroa epela, zue zubeldia bezela, paranoiak egiten zabiltza horrela, orain benetan dakit gaixorik zaudela.